Berroi urtetan ene bizian hartu dut biurne berri bat, eta enetako biziki importanta zen, eta biziki konten niz. Hola barazki biologikoak egitea, eta xantzaukaitia etxe ondoan saltzia jenderi eta hola gauzonak saltzia. Eta ene haurentzat ere, biziki bi haurtipi baititut, ikaste dute gauzonen jatia, eta enetako biziki importanta da. Ekondara niz, eta nik ene aitamak ez dira bate laborariak, ene aita argina zen, eta ene ama etxen eonki hauren okupatzez eta etxeko lanetan. Baina bazuten hektarat eta erdi lurra, eta etan ibiltzen zuzten berroi bat ardi eta gasna somit egiten. Indut BTS bat amenazman peizaje, eta aizan iz kostaldean enpresa batean hamost urte lanian, eta hortan aspertuan nintzen lehenik jendetaz, eta gero haniz pozoit ibiltzen ginuen. Eta beraz, hortako nahinin biziki maitenin ene barazkiak itea etxen eta haniz denbora pasatzen nien hortan. Itzuliniz biharko lujaren ekarteari buruz, jakiteko bergoi urte binitin fite, instalatzen nintzen ez barazki iten, bestenaz bergoi urte pastuta, binin ukaitenak dezia, laborari gaztentzat instalatzeko primak, eta haniz sobera gauza banintien eusteko, huagabe enintzen instalatzen lekornen. Hastean uste nien instalatzen nintzala eskolari gabe, baina gero bleekin ikusi dut behar nila formakuntza bat, untsa ikasteko ene ofizioa, eta errandaute bazela azparnen aprendizko zentroa eta formakuntza biologikoatekin helduen dako. Eta beraz hat itzuliniz eta egin dut 10 hilabete formakuntza, erdi denboa eskolan eta erdi denboa bi enpresetan gajoan lekornen, eta itxasun arroztegian barazkietan, panpigoitirekin. Eta hor haniz gauza ikasi ditut eritasun guziak barazkietan, ikasi ditut teknikoak lujan ibiltzeko, rotazionak eta nola egin behar zien, eta biziki ongi zanenetako, bestenaz haniz zozokerien eminitin ustez etxeko barazkia bezala zela. Joitea kanporat ikusteko besten lana, huare biziki interesgarria da, eta haniz gauza ikasten bita. Lehenik panpirekin hua bazin janik jogoi urtea izela barazkietan, behaz hak ekarri daut haniz gauza, eta gaur gehiago masinetan eta haik handi soño bizenan. Eta bakarrik hartzeko behar da hanitz masina. Xantza bagin nuen, bleko teknizionak somit erakaste ere zinen CFA hortan azparnen, eta hola bada xare bat laborarientzat, barazki egilarientzat eta eskolarekin eta bleekin.
instalatu niz etxen 2012 urrian, eta hasi niz barazki egiten, eta ene arbore fruituen okupatzen, eta gero saltzen dut Ezpeletako merkatuan, amap batean, eta han hoita hamar bat saski haste guziz heltzen ditut. Eta gero biziki maite bitut informatikoa, egin dut webgune bat, eta etxen saltzen dut hari buruz, apopres 100 bat jende heldu dia haste guziz etxerat hastezkenetan.